Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Komunikatzaile paregabea zela txikitatik esaten ziote Estitxu Arozenari, eta aholkua hartu zuen handi egiteko. Lehenbiziko bertso eskola sortu zenean Baiaran, ekin eta ekin zion berak, plazaz plaza. Eta gaztetan gizartearen inposaketak salatuz emakumeen kontra botatzen zituen bertsoek, oraindik oihartzuna aurkitzen dute gaur. Aitortzen du txapelketena ez dela bere gustukoena, baina Nafarroako txapelduna izatea mugarri bat izan zen historian. Plaza gizonetaz, txalometroaz eta lehiaz aritu da Estitxu Arozena, zer esan badagoela uste duelako. Eta plaza eta holtzatik kanpo dabilela ere, hurbildu bertsolaritza oraindik. Aur bezala hitz berritsua omen nintzen, edo goratzen dudana, hitz zakillo lastia ere bai, umoretsua, hiztuna. Bueno, familia agitze euskalduna arrango nuke ez, genealogikoki eta ez, goizuetarra, motrikoarra, lesakan sustraituak, nahiko familia tipikoa ordukoa ez, aita ama, hiru seme alaba, hola pixka bat, nire gurasoak oso gazte izan ziren guraso. Nire amak 19 urte zituenean jaio zen nahi azarreana. Orduan, aitz gurasoak adinez aitz hurbilekoak ditugu. Bai, bertsozalea txikitatikan, nik uste dut hizkuntzarekin aitz lotutako aurra nintzela, txikitatik irakasleek ohartzen ziren euskalki desberdinak nekizkiela, eta beti ditzen zait hortikan bideratu edo aiz txikitatikan ikusten zitzaidala komunikatzeko zera hori. Bertsozaleak izan dut dire bi familia, bai nire aman aldetikan bertsozaleak, eta aitan aldetikan bai igual birraitonaren bertso batzuk ere badaude idatziak, kantatzeko itxura gehiago, bertsozarra kantatzeko itxura otorduetan, eta gero neratxa ere bertsozalea zen, baina txapelketara apuntatu zen 38 urtekin. Ordurako ja ni ikastolan aritzen nintzen, lontxa buruz atortzen zen, eta anekdota gisara beti kontatzen du berak, txapelketan ateratzea erabaki zuenean 38 urterekin, deitu zuenean errantzola Estitxuren aita zela. Ze ordurako ja ni bertso eskolan eta banen bilen. Orduan, aita bertsolari izan da, baina berandu plazaratutako bertsolari bat izan da. Berak kontatzen du beti denak erraten ziotela, apuntatu, eta urte batean inorketziola erran, eta orduan apuntatu zela. Orduan, batzutan transmisio lana egiten dugunantzat ere bada ohar bat, ez? Insistentzia batzutan ez dela bide honena. Nik ja banuen, zaletasun bat, talde bat ere bai, Tantirumairu bazegon taldetxo bat, bagenunak, erreiztasunak, zaletasuna, Silveira, Estitxu Fernandez, Ederkizia, Inigo Latxea, ginen taldetxo bat. Eta jai etu zen momento bat, Unai Iturriaga eta Igor Lortzatera ziren Bizkaiko txapelketan, ja Martinsekin, eta ja hemen badago zerbait, Aiton txapeldun irudi, bertsolari irudi horren baino gehiago. Badago zerbait eta holako gogo bat piztu zitzaigun zerbait egiteko. Hemen ez egon deuz eta aukera hurbilena bezala do Oiartzungo bertso eskola zen, hain ja orduko Juan Mari López eta aritz bazegoen bertso mugimendua, eta horra ginen etxean agian pentsatzen joatea Oiartzungo bertso eskolara ni nerone. Eta horra izan zen hasi bat bezala, eta zergatik ez taldetxo politori badagonakin zerbait egin hemen, eta orduan Bittor Elizagoien eta Manolok erabaki zuten hemen bertso eskola sortzea. Orduan izan zen pixka bat alderantziz, egosi zen behar bat, jende bat bazuna zaletasuna, erreiztasuna eta haunitz landua zula Tantirumairu ikastolan, ze Tantirumairu ikastolak bertsolaritzari beti eman dio garrantzi berezia. Orduan hasi zen ja behar batetik edo ja taldetxo batetik. Lehenbiziko urtea egin genuen Arantzan, gero arantztarrak pixka bat hasi ziren erortzen, karrotik, eta etorri ginen ja Lesakara Arranora, eta hemen ja 30 urteko ibilbidea egin du bertso eskolak. Lehenbiziko belaunaldi hura zen beharraren belaunaldia, ez zegoen gazterik, urrengo gaztena. Bueno, orain ikusita ez dugu hainbertzeko adin desberdintasun egin orduan, niri ditzitzaidan Bittor oso zarra zela, baina bai zen ja gazteena Bittor zen, ez? Bittor niretzako orduan etzen gaztea. Naiz eta orain adinakin ez aldatzen zaizun ikuspegi adinarena. Orduan ikusten zen hor koska handi bat zegola, gero sortu zen ere emakumeak izatearenak ere ezaugarri dituzun haunitz gure mugimendua. Behar bat zegoen, denak nahi zuten emakume bat bertso saiotan, ona izan edo txarra izan, orduan saio haunitz egin genituen berehala. Ia bertsotan ikasi, baino lehen errateko modun. Ja pixka bat egiten genuenean, eta demanda zegoen, orduan zen gaztetxen mugimendua, zen sensazio bat, hau guk egin behar dugu, ez du inork egingo, oraingo sensazioa, ja horre dago zarraren ikuspegia, bino da,
egingo du bertze norbaitek, eta inork ez badu egiten agian nik egingo dut, bai, hori da pixko bat igual gaur egungo, ez? Perezaren belaunaldi honetan ikusten dena gehiago. Gu zen, guk imar dugu, hau gure lana da, guri dagokigu, izan gaztetxea sortzea, izan bertxotan egitea, izan musika talde bat sortzea, ez dakit nola erran, pixko bat zen garai bat oso, ez? Hau guk adarretatik guk hartuko dugu, ez? Ez testinguru politikoa, soziala zen, eferbestentzia bat, ez? Debekutikan, ez? Gu debekoa eta berehala, ni, bueno, Franco hiltzen urtean jaio nintzen ni, ez? Orduan, gu gazteala erora iritsi ginean bai da zen, ez? Ikusten zen zer egina, lehenbiziko zen debekoa gainditzea, eta ja gaindituta debeko hori ja bat zegoen zerbait egin beharra, ez? Bertxotan, gaztetxetan edo zetokitan. Mezortzikin kou egin nunik, gara ubi egin nun, eta ja ubi egin nun Hondarribiko institutuan, ja UPV sartzeko asmoa nulako, erresago zen sartzea. Euskara azterketa ere, gaur egun ere, erresagoa zen Donostin Iruña baino, hori ere aipatzekoa da, oraindik horrela izatea. Duela 30 urte hola zen, eta orain ere. Orduan ja erabaki nuen ja Hondarribin ubi eta ja Donostin sartu nintzen fakultatean. Ja ordurako bertso eskolak ere ematen hasi nintzen. Anekdota bezala adibidez nortasunaren psikologia ematen zian irakasle bat goizean 2 ordu, eta txaldean nik ematen nion tipuareri bertso eskola beste 2 ordu. Osea, ostegunetan pasatu dituen 4 ordu elkarrekin. Nota hona atera nun, bide nabar. Eta hola, ez, pixko bat bertxotan bapatean eta orduan ere haunitz aritzen nintzen, orduan karrera hortan bai ikasi nun, batez ere azterketak aprobatzen ikasi nun. Oso teknika onak hartu nituen hortarako, baina ez dakite ikasi, gero egia da Madridera joan nintzen sexologia ikastera, ja jornada erdian ari nintzen Bertsozale Elkartearentzat. Eta bertze sexu proiektu baten, sexu heziketako proiektu batin ere bai ari gintzen erdira eta erdira. Eta, holaxe, Madriden 2 urte egin genituen, joaten ginen asteburutan bakarrik. Ja ordurako ja lanean ari nintzen, bertsotan ari nintzen, ez nintzen ikasle eta kitxo. Gero bai, ja helduta, ja egin nuela magisteritza online estilo hortakoa, ja ikusi nuenean ja nire irakaskuntza zela nire bidea, izan bertsotakoa, izan bertze zerbait, utzen zait nire ezitzaile rola ongi egiten dudala, eta bertze edozein gaiekin ere animatuko nintzateke irakasle izatera. Egia da, pixko bat metodologikoki ere aldatu dela, ez? Claro, Manolo garraiolaria da, kamioneroa, ez? Bertsozalea, baina kamioneroa, eta bertza egeltxeroa, bitor, orduan haien pedagogia, haien material, haien, ezakit, unitate didaktikoak pentsa nolakoak ziren. Claro, gaur egun ere, jabaguzi PDF batekin, zera batekin, USB batekin online, orduan zen fotokopia liburutik zuzenean. Bai gogoratzen dut batez ere izaten zela berso xorta bat kantatzea, eta gero guk ikasi genuen prozesua da gehiago idatzi, eta idatzi horren prozesua azkartzea. Ez, bukaera, rimak eta azkartu, ez? Orain igual metodologia gehiago da testu motzak, bapatekoak, ahozkoak, eta hortikan joan garatzen. Lehentze gehiago 8 handi bat edo idatzi, eta hori egiteko denbora laburtu. Orduan hor, bai ustut aldaketa eman dela hor ere, bertsoa erakusteko prozesuan. Bertso eskoletan gaur egun ere apuntatzen diren aurrak, gola, jo, ze bizia den aurra hau, edo ze ona den aurra hau ikusten baduzu, ona izango da bertze gauza unistan. Edo trikitixan, edo pilotan, edo zaila da bertsotan ona dena bakarrik aurkitzea. Bertsotan ona dena normalean, eta badauzka ere inkietude batzuk, eta zera batzuk, eta orduan iruditzen zait gehiago hortikan dagoela lotua hainbertze bertsolari izatea idazle edo. Egia da bertsolaritzak hizkuntzaren dominio bat izan behar duzula, eta orduan gero iritzi artikuluak edo novelak edo ipuinak edo koinziditzen du, ez? Nik uste dut alderantziz dela, ez? Hortan ere onak direla bertsolari on. Eta ez bertsolaria direlako sartzen aldirela poesian, ze badagoela intrusismo sensazio bat ere bai, ez? Bertsolaria balio duela denako. Nik uste dut alderantziz dela, ez? Hortan onak direla bertsolari on ere. Bertso horrek niri ere, hori bota denuen orduan, eta orduan igual etzen guain bezala bertsoa.eus, eta ikusi dezakezuela nahi duzunean, eta gainera orduan igual garaitxarrak ziren ETV eta Bertsozale Elkartea serretu ziren garaiak ziren, eta bidea unitz ez daude ere garai hortakoak, justu garai hortakoak. Hor dire 2 urteko zera bat oso gutxi grabatu zela gatazka zegolako Bertsozale Elkartea eta ETVren artean. Orduan bertso hori hor joan zen, eta orain gero, etorri denean, mugimendu feministaren formazio hau, teorizazio hau, eta bapatean ikuste hainbertze urte lehenago, ni bota nuen bertso bat, batzutan egiten zara lotxatu. Horretzen zu oso gaztean nintzen, ez nuen formazio hori, bai, feminista, bai, gaina de boquilla espitxko, bakizuta. Hola, bertso hori ikusi nuen arren, bueno, zerbait pentsatzen nuen orduan ere,
bai bertze batzukin ez zaidala sensazio bera geratzen, baina nola kantatu nuen hori. Ze orain, justu pasatu dire, 25 urte bertze txapelketa batenak, eta bat abertze, eta ikusterakoan gauzak, lotxa pixko bat bai duzu zure gaztearengan, ez? Egia da gaztea zara, usarta zara, arriskatu behar da, eta hori ere, ez dakit nola arran pixko bat kontestualizatzen dundik ere, ez? Baina bai bertso hori erraten, behintzat, ez? Hain bertze urte beranduago, aktualidadean dagoen esaldi bat izan daiteke. Orduan alde hortatikan, xe egin genuenaren sensazioa. Nospait bai aipatu izan dut, ez? Euskal Herriko txapelketan entzule haunitz izaten direla, baina epaile gehiago, ez? Bakoitza bere herrialdetikan ikusten du legitimidade bat edo bertzea epaitzekoa ere. Orduan, bai izaten da, presio epaile haunitz, publikoa baino epaileari ari baldin bazinen kantatzen. Ez epaileak puntuatzen daudena, baizik eta oso begirada zorrotzeko publikoa arrango nuke. Egia erran, ez dutela inoiz gozatu, edo bai arrasaten ere saietxoku nahi nuen, norla, ez da izan, Nafarroko txapelketa izan den bezala pixko bat gure esparrua, ez, Nafarroko txapelketa hori da gurea. Bertzea izan da, pixko bat beldur gehiagorekin, komplejo gehiagorekin planteatzen genuen txapelketa. Orduan, Nafarroko txapelketa erran dezakedan bezala, urte honetan gozatu nuen, da honetan ez, Euskal Herriko txapelketak oroar ez dire izan berezikin ere gustoko txapelketak. Pixko bat, bakoitzak nahi du bere herrialdekoak ongi geratzea bertze herrialdekoen aintzinean. Orduan horrek ekartzen du girotxo bat, Gipuzkoarrak uste dute bertze guztiak txarrak direla, ez dakitola, ez denak, minorra nahi zut badagoela, olako zera bat bertzei akatsak ateratzekoa bezala, ez? Zurea reafirmatzeko, eda giza lege bat da, ez? Bertzeari akatsak atetzean ni reafirmatzeko, eta Euskal Herriko txapelketan bai igual izan daiteke sentsazioa, Ni pertsonalki ez dut ez zait gustatu txapelketa hortan kantatzea. Hasteko kuotak, ez? Euskal Herriko txapelketara ez da joaten herrialde bakoitzatikan kopuru berbera. Dago tradizioz, antzineko txapelketatikan eta, orain eman zaio buelta bat eta aldatu dire zenbakiak, baina kostata aldatzen dire zenbakiak, ez? Orduan, hasteko Gipuzkoatik pasatzen dire 40, edo berrogei ez, baina, haunitz eta orduan horre eta gu baino okerrago ikusten jo adibidez arabarrak edo akonplejatuago konparaketa hortan eta orduan badu alde ona topaketarena eta denak elkartzearena, baina badu bertzealde txar bat ere hola pixko bat trataera desberdina izatearena herrialde batetik bertzera. Gauza batzutan, badirudi zenbakiak hobetu direla eta ni egia erran nire bertso ibilbideko urte potenteenetan hauniztan izan zen emakume bakar Nafarroko finaletan, Estitxukin kantatu dut eta Estitxu Fernandezekin, eta Maia Teietxeakin ere bai, Erikakin ez dut usteko institutu dudanik inoiz, finalean ez dut uste, orduan nola bai, adibidez Euskal Herriko txapelketa aipatu duzun hortan Iratxe izango zen, bigarrena pentsatzen dut, orduan bazirudin eta igual Bizkaiko finala ikusta, kopuru hau erdintzera doazela, eta bai, adibidez Nafarroan aurten arte ez da izan bi emakumeko finalik, eta ez da ikusten ere, kasualidadea da, ez da kasualidadea, ze hurrengotan ere ez dugu ikusten, ez behintzat Bizkaikoa bezala lau eta lau, ez? Alde hortatikan, iruditzen zaitez, Nafarroko txapelketa loraldia aipatzen da, bion ikustu dut oraindik loraldi hori etortzeko dagola. Gu ari ginen, hemen bertso eskolan biltzen ginen, txapelketatan ongi ari ginen, komila artean, eta iriste hartzegon, aintzineko urtean ere hurbil-ibili nintzen, eta ja 85ean iritsi zen, orduan, etzen izan, etuta lehenbiziko urtin, ja zen, 32-33 laugarren txapelketa nuen, ja saio haunitz eginak nituen orduko, azkeneko 4 urteetan, orduan, txapela bai izan zen mugarri bat, lehenbiziko emakumea heldutan irabazlea izan zelako, hori mugarri hori kanpotik edo emana zen, niretzako izan zen, ibilbide baten errekonozimentua gehiago mugarri bat hortik aintzin edo, historia aurreta historia ondorengo, pixko bat, bai, egun polita izan zen, irabazi nuen, bai mediatikoki hartu zela hori hartzuna ordun. Eta orain urte hurrena dela eta bertzea dela, eta orain ere haunitzari zaio begiratzen orduko areri. Igual ordu minio gehiago, ordu sare sozialak eta etzeuden, telebistako programa asterokoa etzegon, orduan orain bai igual sortu da kuriosidad garaiura nolakoa izan zen, ez dagolako igual bereziki ongi dokumentatua. Nafarroko irabaztea mugarri handi bat izan zela, Euskal Herriko Maialenek irabaztea bertze mugarri bat izan zen, berriz ere saioak irabaztea
Nafarrokoa mugarria izan den, Bizkaiko txapelduna emakume izatea ez da harrigarria, Arabako Aroianek irabazi du Unistan. Ordu, karo, anekdota zena, ez da hain ohikoagoa bihurtu da. Orduan, horrek ekarriko du, ez normaltasuna, bai, pixkoat ez hain harrigarri izatea behintzat. Unistan, ez, niri tokatu zantzai kantatzea, Maialenek ezin du, ez ditzuri deituko diogu, ez da, orduan, hor dago pixko bat, akonplejatu ez lehenago horran dugun hitz hori, zaitzaken bertze zerbait, ez? Ez dizute deitzen nola sortzen duzun edo, ez? Deitzen dizute zure ezaugarri batengatik. Eta ezaugarri bat hori noski nerea dela, emakumea naiz, baina nafarra naiz, zer errana badut, bertxokera bat badut, ez? Erratu dute, bira ez ditzu ze bertsoa kantatzen zitu, bai, da, garai bat, kontestu bat, zera bat. Nik uste dut orain teknikoki prestatzen direla txapelketetarako pila bat, edo zein gazteek, orain deitzen dizute eta bai, etorriko zara kantatzera, ez dakizen nahi dugu inzarreki. Orain daudenak daude oso fresko, oso herrimategi landua, egia da teknika horrek adibidez bakarkakotan eta laguntzen dula pil bat, ofizio bertso bota eta erantzun eta nik uste dut hor mailak parekoagoak direla. Bai bakarkakotan, herrimategia eta bakarkakotan nik uste dut nabarmen teknikoki goiti egin dutela gaur egungo bertsolarik. Guk lau bost rima eta benga, piztinara salto egiten genuen, orain lau bost rima horiek ere askoz pulituagoak dire, unitzez ere oskideagoak dire guk erabiltzen genituen hau bino. Ez dute pasatzen den ere bai, Unistan herrimategia zorrotza duzu, herrima hain zorrotza izateagatik testua galtzen du, edo edukia galtzen du, aldarrikapena galtzen du, ez, orduan, nik uste dut hor oreka behar dela, ez, testua izan behar da, ahozko testu bat, solasean ari baldin bazinen bezala, ez izatea bortxa, herrimatzagatik, ze herrima polita, baina ez du ezer esan, ze herrima polita, baina herrimatzagatik, ez, ze galdu du, ez, orduan, iruditzen zait, teknikoki bai, profesionalago ez dakit, ez nik uste dut freskura, erantzutearen indarra, orduan, igual belaunaldi batek bai izan zuela bertze, ez, bertsorako, bertze kontzeptu bat, ez, bertsoarena. Hori beti kontatu dut hemen frontoian, ez dakit ze urte zen, bigarren geratu nintzen, baina aitaren aurretik, lehenbiziko txapelketan bigarren gelitu nintzenekan aita zen txapeldun, eta bota nuen agurrean txiste bezala, eta gero aiton bat hor zegoen, eta nahi baduzu torri bizitzera gure etxera, aitak bidaltzen bazaitu torri, eta txiste bat zen, eta nire aitak bazekin txiste bat zela, baina jendea geliku zen kezkatua hor. Egin behartzen, hartzen zuen kotxea, ostirala, Ermura, Larrabetzura edo Iruñira, Iruñan auzo festa pila bat, ikastetxe pila bat, bertzea. Orduan, zurrun biloa, inkonstientzia, nik uste horrela gogoratzen dut, gauza unitz egin, mino era berean oso konstiente ez izatearena. Eta pena ere alde batetik, ez? Igual, konstienteago alde nintzen, igual bertso maila gehiago betu, gero, agian gero aipatuko dugu, mino irakaskuntzan ere sartu nintzen berehala, orduan horrek fazeta horrek ere pixko bat oztopatzen zuen bertsolari edo sortzaile bezala gehiago garatzea, ez, denbora mugatua da, orduan pixko bat baditut damu batzuk horrela, ez, igual gehiago ez eskaini izana, baina, bueno. Zazpi txapelketa eta gero izan zen, 2007an mutilaguna hil zitzaidan, mendistripuz, eta hor ja utzi nun urte batzuz, eta gero horraten nun jolako ibilbide bat, holako motibo batengatik uste, agia da orduan ez nola kantatzeko inolako asmorik, gero ja pixko bat hori gainditzen eta iruditzen zitzaidan gainditzeko bertze pauso bat zela ere berriro txapelketara bueltatzea. Eta horregin nituen bi txapelketa, 2010 eta 2011, eta bai utzi nuenean ere utzi nuen lasai bezala, egin dut ibilbide eder bat, eta lasaitzeko gogoa nuen ez usteko erabat, ze irakaskuntzan lanean nengoen eta nago, orduan, baina bai bertsolari bezalako ibilbide hori, hortzilala iluna barraietu eta joan behar hori, bai ikusten nuen bukatu beharra. Hasi Xabier Leten diskotatikan, hasi nire gurasoen familietan etorri diren bertsozar guztietatikan, Tantirumairu ikastolan jaso dudan kultur horretan, gero nire kuriosidadez edo ere sakondu dudan horretan, iruditzen zaitu hor pilatu dudala nik jakintza bat, eduki batzuk, eta transmititzeko gogo hori bai izan dut beti, eta orain ere bai, eta motibatzen hau oraintxe lehenbiziko gunean bezalaxe. Orduan alde hortatikan bai ikusten dut, nik egin beharreko lan bat bezala do, niri dagokidan lan bat bezala, ikusten dut hori transmititzearena. Eta hortan nabil bai buru belarri.
Saio Alkaizan kasua hitz berezia izan zen, Ezkaba ikastetxean ezagutu nuen aurra zelari, gure hezkuntza arautuko programa zela eta. Gainera excepzionalki ustut, 2 urtez ere emaniola, gero bertso eskola bat sortu zen, eta zer nahi dizut, ez dela lesakan sortzea bertsolari bat, Ezkaban, Antsoainen, Iruñerrian. Orduan, zentzu hortan bai izan zen transmisio simbolikoago bat, bai, emakume batetik bertzera, nire ikasle izana gainera, baita ere Bortziritatik Iruñerrira, ez dut hor transmisio bidea unitz ikusi zirela argazki batean, ez? Eta alde hortatik bai izan zen berezia. Nik uste dut bertsozale elkartearen atal bada transmisioa, ez? Igual dago bezala sustapena edo zera, ikerkuntza transmisioa da eta beti izan da gure oinarri bat, ez? Hortaz kontziente izatea, ez? Guk egiten dugu, baina gure ondorengoak egiten nahi dugu eta hori transmititzeko ez da eski bakarrikan zure ondorengoei, baizik eta mapan edatzea, kulturalki edatzea, urbanizatzea, hori dena ere bada transmisioa. Egia da, gu bertxotan oso gaztetan ja Iruñerriko festetan, eta hornik uste dudan Iruñerrian ere mugitzen zen jende hori, Rotxapeako festak, horrek ere egin gaitula bertsolari, nahi zut, agian hemengoa ginen, edo hemen hasi zen bertso eskola Nafarroko lehendabizikotakoa, Iruñerrian ere bazegoen mugimendua zaldiko maldikon, egia da igual elikatzen zula Gipuzkoatikan ikastera Iruñera ziazen ikasleoiek elikatzen zutela, baita ere bazegoen nahiko pareko garaian, nahi dut ez, Iruñerrian, eta guretzako bai izan zen espazio bat non ikasi, non kantatu, non baloratuak sentitu Iruñerriko espazio hori. Egia da gero hango bertsolariak izatea bai dela bertze pausu polit bat, ez? Eta hori ere nik uste dut geografikoki edatzearena lortu dela, egia da edatu dela ere Leitzaldera, edo Sakanara, edo baita ere, ez? Baita Iruñerria ere. Hortik hegoalderagoko mugimenduak ere badaude, Lizarran ere badago ja urtetan bertso eskola, eta bai, nik uste dut Nafarroak mapa zabala dula, eta hori da erronka bat, baita ere aukera bat. Naizen sentitzen, sobera senyora, Pamela emateko pasa dut froga. Arranoko kabian gaur ere gustora, bazegoen beroa txispata polbora, gurutzeak gora, sorgine gerora, Amaiaren troba, bide izango da, alferrikan ez dadin pasa denbora, alferrikan ez dadin pasa denbora. Ekimen bezala gitz polita, gonbidapenare jaso dut kantatzeko, eta ni bakizu fase honetan harrapatu dira denaute ezetz erraten ikasi dudan fase batean, eta orduan ez, parte hartzaile aktibo bezala ez, lesakan izan zenean finala Pamela oso gustora jarri nuen, eta gurra kantatu ere bai, babesten ditutera bat, ez nago ere parte hartzeko garaian. Bai iruditzen zait, badela ez, plaza mota bat, demanda bateri erantzuten diona, ez, pixko bat elkartzearena, bertze giro batean elkartzearena. Iruditzen zait badaudela zirkuitoagia ez bakarri senyora sariketa, badaude horre bertze proiektu batzuk, ez da kasualitatea edo klimaterioa, edo badaude bila proiektu deixente, ez da salbuespena, ez. Ja badago merkatutxo bat bezala, ez, estilo bat, bertso musikatuena, bertso heterozentrismotikan ateratzen den jende horreri dedikatua, eta nik uste dut espazioa denentza badagola, eta denak egiten dula bere ibilbidea, bere ekarpena, eta positiboak direla. Agian bertze batzuk kolokatu behar dire, berkatu horren antzinean, edo ez, eurek zekarpen duten, ez, oraindik ere badagolako zerari, bai, senyora eta musikatutan ahitzongi, baina hemen bi bertsolariko bertsafari batean, oraindik ere, ez, bi gipuzkoar, ez gizon bakarrik, bi gipuzkoar ongi egongo zen, ez? Bueno, badago zer egina badago oraindik bai, dudarik ez. Bertso bat bota eta txalometroan, nire ustez da, ezin bertzekoa da, erraizute, ez, akzioa, reakzioa bezala, ez, bertsoa, erantzuna. Izan daiteke irrifarre bat txalometroa baina politagoa, ez, mino? Bai zu bertsoa botatzerakoan, erreakzio bat nahi duzu, eta txaloa da hobe, ez? Egia da ere bai zeri egiten dio jendeak irri, zeinek egiten dio, zeri egiten dio jendeak txalo. Adibidez, azkeneko bertso antzerki batean, hor beran, zen satorraren ipuina mokordo bat kopetan ateratzen zaiona eta animaliek egiten dute mokordo desberdinak.
eta mokordoak, plastilinazko mokordoa lurrera bota, eta antzokia parrez. Eta ikasle bat, bertsantzerki bat egin zuen askoz garatuago, askoz hobea. Begiratu zian niri, ni nengoen kamarakin, eta begiratu zian niri, eta aurra ez, ja, 13 urtekoa, ohartu zen, zeri egiten zion irri jendeak, mokordoari, tarratetzu, ari gara hemen, testua, errima, testuaren estetika, euskaraz, eta gero plastilina zati batek, kaka delako egiten du, Orduan, zentzu hortan txalometroa edo irrimetroa bai da oso injustua, baina baita ere adierazgarria, zeri egiten dio irri edo zeri egiten dio txalo. Eta nik uste senyora sariketak eta musikatuek eta eman dutela bertze eredu bat, eta bertze ereduak egiten diote espilua, txalometro horreri ere, nahi zut. Horreri bai txalo, honeri zer, edo ohartzeko zer izan den txalotua orain arte. Ditut ikasleak errateatenak. Bai, nire osaba, eta jada 3. belaunaldi bat, lehenago ematen nien gaztei, gero nire adinekoen seme alabai, eta guain bizko bat, urrengo bat, orduan, bai nik uste dut irakaskuntza, Nafarroko irakaskuntza, Nafarroko transmisio munduan, bai naizela figura bat, hor dagona eta aktiboan oraindik, Naiz eta elkarrizketa gehiena dauden, bideratuak, garai bategan egin nuen gauzataz, bai iruditzen zait oraindikan bertso munduan bai naizela referente bat. Hemen ere baditu taldeak, hemen elkartzen gara astean 3 taldekin, eta orduan herrian bai gustatzen zait bertze erabateko aktibitatetan ere parte hartzea eta inplikatua, eta zerbait antolatzen denean ateratzea, eta hauniztan uste dugu, lesakar guztiak berdina garela, gortzen gara, ateratzen garena garela 100-200 lagun, eta gero daudela bertze 2000 ere hemen bizi direnak, baina bai zentzu hortan aktiboa naizela herrian. Hementsa oso, etzan itaz libratzen. Bertzeri gabe bideo honen bitartez eskertu nahi nizuke guregatik egiten duzun guzia. Pertsonalki beti hasierako urte haietatik bertso eskolan jarraitu izan baldin badut, zu sortu duzun giro goxo horrengatik izan da handi batin. Eta gaur egun lankidia gara, eta eskertzen da zu bezalako pertsona bat onduan edukitzea. Beraz, bihar laneko bazkaria izanen dugu urtero bezala, eta espero dut elkarrekin gero kafin musin aritzia eta lantaldeko bertze bikote baten kontra garaipen bat eskuratzea. Horen gara, venga, besarka handi bat, muixu bat, eta ongi izan. Aio! Aspaldiko harremana, gogoan dut begirale nintzen, ez bertso, begirale Benerriko udaleku irekitan, oso 2 urtetan ezagutu nuen Josu. Eta gero bai txikitatik bertso eskolan, eta gaina ibilbidea egin du, jarraitzen du, bertsotan ere bai, beraz bai. Eta musan aipatzen duz azkenean ekainak 8ko bazkari batean, aritxu ginen biek eta irabazi genien hemen bertso batzurik. Eta nik uste errepikatu nahi duela garaipena. Mira esto.